Kaixo, bihar zazpiretan Maider Oleaga, Maider Fernandez eta Leire San Martinekin elkartuko naiz, zineari buruz hitz egiteko. Formato berezi bat pentsatu dugu. Beraietako bakoitzak pelikula baten pasarte bat aukeratuko du, denok elkarrekin ikusiko dugu, eta gero gure elkarrizketak irudi horiek izango ditu abia puntu. Gainera, elkarrizketan parte hartu nahi badezue, Vimeoko txataren bitartez, edozein komentario edo galdera bidal ditzakezue. Beraz, ea bihar elkarrik ikusten dugun.